Saio honek bi fase izango ditu. Lehenbiziko fasean ni jarriko diet bidea bertsolariei. Eta bigarren fasean bertsolariek niri jarriko diat bidea. Marrazki batzuk bersotu eta berso batzuk marraztera. Ederra jarri duzue bertsotarako lekua, kulturretxeko sabaia, gozoa eta diskretua. Deszifratzen goanez, pausurikan pausu, garbi dago zergatik hartu azaren su. Zeo zer oso bisuala, baino erreala alden jakin nahiko nuke. Dauzka bizulotxo berdin. sudurra ez da izango, desbiatzen nago. Oi mozu handi bana, espero dugu merez izana, finala galdu izana.